Pagoeta gainean gaude, parkeari izena ematen dion mendian. Izenak ongi adierazten duenez, pagolekua, zuaitz hori zen nagusi, antzina, lurraldean. Baina, baso soiltzea neurrigabea izan zen luzaz. Itsasontziak egiteko, baserriak eraikitzeko eta, batez ere, egurrikatza egiteko. Burdinoletan erabili ahal izateko. Agorregiko Burdinolan gaude, eta naiz eta 16. mendean zegoeneko jardunean zen, gaur egun bisita daitekeena 1754 da. Jabeak, errekastoek zekarten ur eskasa hobeto aprobetxatzearren, zaharra eraberritzeko agindu baitzuen. Nola funtzionatzen zuen agorregik? 3 errekatako ura baliatu zuten, eta 2 urtegi egin ur hornidura bermatzeko. Kanalen bidez, altuera desberdinean zeuden 2 aldaparo edo ur gordelekura bideratzen zen ura. Lehen aldaparoko ura gurpil baten gainera erortzen zen, eta gurpil horrek auspoa mugiarazten zuen. Auspoak haize ematen zion egurrikatza baliatuz burdin mea erretzen ari zen labeari. Bigarren aldaparoak, lehenengoak isuritako uraren parte bat berreskuratzeaz gain, beherago zeuden kanal batzuetatik hartzen zuen ura. Gero, mailua mugiarazteko baliatzen zen. Mailukadaka, labetik ateratako burdina lantzen zen. Bazenekien, lurrun makinaren sorrerak industria iraultza eragin zuen, eta 19. mendeaz geroztik, metala handizki ekoizten zuten labegaraiak egin ziren. Lehiaari aurre egin ezinik, itxiz joan ziren Burdinolak. Gaur egun, ondare historikoaren parte dira, eta garrantzitsuak Gipuzkoako industriaren aitzindari gisa. Agorregin, Burdinolaz gain, hainbat errota zeuden, eta duela 50 urte inguru arte ekinean aritu ziren. Hona hemen horietako bat. Bigarren aldaparoko ura errotako gurpila mugiarazteko baliatzen zen. Ikus dezagun nola egiten zuen lan errotak. Barnetik eraginda, konporta batek uraren sarbidea erregulatzen du. Ur horrek gurpila mugiarazten du, gurpilak berriz ardatza. Ardatzak errotari mugikorra birarazten du. Toberatik garia edo artalea erortzen da. Errotarrien marruskadurak txiki-txiki egiten du alea. Azkenik, irina jasotzen da. Honen bestez, agorregi utzi eta pagoetako beste interesgune nagusi batera joko dugu. Duela 25 urte, Pako Garin, bioanistasunaren kontserbazioaz kezkaturik zegoen botanikari bat, abentura eder batean murgildu zen. Lorategi botaniko bat abiaraztea erabaki zuen, mundu guztiko espeziak biltzea helburu zuela. Ahalegin itzel horren emaitza da Iturraran baserriaren inguruan ikusgai den zuaitz eta zuaiska multzoa. Era guztietako espezie artean ibil gaitezkean. Lorategi botanikoaren 8 eremutan espezie hauek ikus ditzakegu. Hainbat herrialdetako landare eta zuaitzez gain, badira pagoetan bertako zuaitzez osatutako basoak ere. Trasmotxo edo pagomotzen basoak. Zein da pagomotzen jatorria? Zuaitzak errotik moztuz gero, egurra behar zutenean,
landare berriak animaliek jaten zituztela ohartu ziren. Hori saieste aldera, hasi ziren trasmotxo teknikaz baliatzen. Zuhaitz gazteen enbor nagusia mozten zuten 2 metroko inguruko altueran. Zuhaitz gazteak 50 urte inguru dutenak dira. Alboetako adarrak garatzen uzten ziren. Mozketa horrela egiteak ganaduen erasoetatik babesten zituen zuhaitz kimuak. 8-20 urtean behin egiten zuten adar hauen mozketa. Historialariek diotenez, hainbat gauzatarako erabiltzen zuten moztutako egurra. Itsasontziak egiteko, etxeko beharretarako eta burdinoletan behar zuten egurrikatza egiteko. Teknika jasangarri horri esker, lortu zuten zenbait baso babestea. Zatoz gurekin parke eder honetako beste txoko polit batzuk ikustera. Iturrarango erlategia. Erleen bizimodu ezezagun bezain harrigarriaren berri izango dugu bisita honen bidez. Sarrola baserria. Laurgain auzoa igarota iritsiko gara. Eta han, hainbat abere ikusiko dituzu. Potokak, betizuak, oreinak eta orkatzak. Santa Engraziko baseliza. Diotenez, baselizako kanpaiak inork argitzea lortu ez duen inskripzio misteriotsu bat du. Izugarrizko altxor baten gordelekua zehazten duena. Hori guztia eta gehiago duzu zain Pagoetan.